Bueno, guri pentsa joakun balio asko eukileiken hitzarmen badala. Alde batetik, gu gara kooperatiba bat konpromiso sozial sendo batekin sortu zana, eta konpromiso sozial hori ekintza bihurtzeko aukera emoten dozkula, ero emun aldozkula uste dugu. Azkenean gure konpromisoa da goi mailako kirolariak, beraien kirol ibilbidea amaitzerakoan, beraiek lan mundura sartzen laguntzea, eta konpromiso hori uste dugu maila altuko konpromiso badala, ez da bakarrik diru laguntza bat ematea, baizik eta maila horretako konpromisoa hartzeko aukera emoten dozkulako. Gero bestetik ere, talentu berezia izaten dute kirolariek, bere profil profesionala oso berezia eta gaur egun enpresetan oso baliotsua izaten da, eta uste dugu hitzarmen honek ere talentu berezi hori eskuragarri jartzeko aukera bat emango dozkula. Hirugarrenik esango nauke, badagoela beste abantaila bat, eta da, azkenean gu dauzkagun baliabideak gizartearen zerbitzura jartzeko aukera bat ematen dozku. Azkenean gazte enpresa programa, ekintza programa bada, ero gu dauzkagun prestakuntza programak, edo hezkuntza finantzieroa, bai kirolarien, ero teknikarien eskura jartzeko. Eta azkenik, Laboral Kutxa bada entidade bat, aspalditik bai euskal kirolarekin eta baita ere euskal kulturarekin askotariko eta aspaldiko harreman bat daukana eta izaten ari dana, eta honek harreman hori bai kirolarekin eta bai euskal kulturarekin sendotzeko aukera bat eskaintzen duzko. Hori da, lehenik eta behin eskertu behar diogu Laboral Kutxari eremu zoragarri honetan ere bere etxean hartzeagaitik eta gurekin lankidetza hau abiatzeagaitik. Zezanik ez, bi arlo horiek betetzen dira. Alde batetik diru ekarpen bat, baina esango nuke gaurko sinadura honetan haratago goazela. Eta gure kirolariei guri gustatzen zaigu esatea guk laguntza integral bat emateko gabiltzala, eta Laboral Kutxak zentzu horretan oso ondo hartu du gure ideia eta kirolariei emango die, batetik konpetentzia berezietan eta formakuntza, eta gero lehen lan aukera batetarako ere aukerak, eta hori nik uste dut gaur eguneko gure kirolarientzako izugarrizko ekarpena dela, eta horregaitik ere mila esker Laboral Kutxari. Bai, nik uste pertsona bakoitzak, kirolari bakoitzak ez, bere beldurrak, bere ilusioak ez, edukiko ditula, baina nire kasuan, alde handi bat ikusten dut ez, kirolari izatetik, bizitza aldaketa handi bat ez, lan mundura sartzeko momentuan ez. Ez naiz kirolari gaztea, urte askotako kirolaria naiz, orduan urte asko pasa ditut ez, nire mundu honetan, burbuja moduko mundu honetan, eta lan mundura sartzeko pauso hori ez, eman behar dudanean, beti ditut duda asko ez, zer izan nahi dudan handitan, zer egin edeten, handia naiz, eta oraindik ere ez, gai izango ote naizen, ordutegi finko batean ez, hor bizitzen ez, jakingo ote dudan, baina aldi berean ere, badakit orain kostatu ite zaitela hori ikustea, ilusioa oraindik kanpira usman jarrita dukatelako, ez? Gero zerbaitetan ilusionatzen naizenean badakit, ez? Lan egiteko kapazitatea badugula kirolariok, ez? Gure lana, ez? Errendimendu bat ateratzalako, eta errendimendu hori ateratzeko atzean lan asko dagolako. Lan asko dago, egoera desberdinetan, talde desberdinetan. Orduan, ohitura handia daukagu ez, talde lan batean amoldatzeko, egoera batera, bestera ez, presiopean egoteko, eta hor bagoaz ez, armairutxo bat ez, kapazitate batzukin betetzen, naiz eta oraindik praktikan ez jarri lan mundu batetan, ez, hotzean pentsatzen dut denean, ikusten dut ez, baliagarria izango zaigula, ez, etorkizunean. Kontrara, jaso dezakeguna, enpresa batetatik, ez, jaso dezakeguna da segurtasun bat, ez. Gu kirolariok ohitua gaude, ez, ari fin baten gainean ibiltzen, ez, eta nik uste segurtasun horrekin ere,
asko disfrutatu dezakegula. Eta baita ere ilusioa beste gauza batzuk ezagutzeko, beste mundu bat ezagutzeko, eta batez ere hori ikusten dut, segurtasun bat, eta baita ere ilusioa beste entorno batetan lan egiteko. Bueno, ni esango nuke batez ere, kirolaria dakatela lana egiteko indar asko, ze beraiek bere objektiboak lortzeko beti lan asko egin behar dute. Orduan hori garrantzitsua eta taldeekiko lan egitea. Azkenean zuzea kirolaria, baina taldearekin landu behar duzu zure objektiboak lortzeko. Orduan batez ere horiek izango ziren ustez balore garrantzitsuenak. Bai, garrantzitsua da kirolentzat batez ere jakitea ez daudela bakarrik. Ze batzutan egitezu esfortzu guztia, hoberena izateko kirol batean, eta profesionala baldin bazea beste gauza da. Baina kirolari asko daude, ez diela profesionala, ez dakate fitxa bat. Eta bakarrik emaitzak baldin badaute, izango dute diru gehiago edo gutxiago, baina ez dakate hori. Orduan, ni uste jakitea atzean zerbait dagoela, zuri laguntzeko momentu batean edo, pixkat lasaitu zen emate dizu, ze azkenean sentitzezu ez zaudela bakarrik, eta hori mentalki pixkat aldatzen da bai. Bai, kirolariek presioa dakate, zeren geroz eta denbora gehiago pasa, claro, hasten zea pentsatzen gizartea bezala, etxea, familia, ez dakizet, eta orduan ez baldin badakazu zerbait atzean pixkat laguntzeko sentidu hortan, zaila izaten da, ez? Baina, ni uste gauza hauekin lortzen duguna dela kirolaria jakitea zerbait dakazula hor. Orduan, lan egitea kirolari bezala edo gero, jakin behar dezula lan egingo dezula beti. Baina jakiten zerbait dagoela hor atzean zuri pixkat laguntzeko lana izateko ere, ni uste oso garrantzitsua da.